Ekintza bi prestatu ditugu, alde batetik eta Bizesara eramango dugu autobusa, eta erakusketa horrekin nahi duguna da bertakoak iritzi bat eraikitzea, baina iritzi benetazko eta egiaztatua dauden datuekin. Ze hainbat iritzi ditugu berdintasunen inguruan eta lelo honen inguruan, baina nik uste dut datuak izan da, errezagoa da holako funtsezko iritzi bat eraikitzea. Eta gero, bigarren aldekit, eta hori musikarekin ekarriko dugu ekimen hau, izango da 3 konpositore emakumezkoak, euskaldunak, ekarriko ditugu Jesus Guridiko Kontserbatoriora, piano-jole bat, txelista bat, eta soprano batek egingo dute musika erakusketa bat, aktrize bat ere parte hartuko du, eta honetan erakutsi nahi duguna da zelako zailtasunak izan zituzten musikari horiek bere lan profesionala aurrera eramateko. Pausuak eman ditugu, 19. mendetik hona, baina hala ere badauz hainbat pausu aurrera emateko oraindik ere.